Anez udaltzaine edan zalea, noskin eretzat kalteko, txosnatik kanpo jarri behar dut, eta neretzat hobeto. Labadero bat, garbigune bat, amen eta errespeto. Neska gaztei gona zikina garbitzen erakusteko. Neska gaztei gona zikina garbitzen erakusteko. Gila esan horretarako, modaz pasatua nago. Gona garbitzen jarri ezkero sentituko naiz aiarraro. Neska gaztien gona motxetan, zinturoi erdia dago. Lehen garbitzeko gutxi zegoen eta orain gutxiago. Lehen garbitzeko gutxi zegoen eta orain gutxiago. Nea agin ez da beretzat kaltean, bat servituta hiru edaten, aguazila aldartean. Laburu baten sartuko deta, bidalian apartean. Txarangaina martxa jartzen du baserritarren artean. Txarangaina martxa jartzen du baserritarren artean. Zer naizen unbanik jartzia, multa bezela kontrola. Langiliana ez da izaten udaltzain guon odola. Nik beste destino bat badaukat, zuri ez badizua jola. Esan didate martuten enta loiolan lana dagola. Esan didate martuten enta loiolan lana dagola. Batian medikua zan, ta zebilen neka-neka, ta alperraren lanpostu honi ipini zion arreta. Beltxen artera nola bidali, hau asiaz mekauenka. Deskuidatuta denak Afrika bidaliko ditu eta. Deskuidatuta denak Afrika bidaliko ditu eta. Ez pentsa denak ala igortzerik kolpez Afrika partera. Baina gustora bete nuen nik udaltzaingoko papera. Lehen mediku izanik ala doblekoa det aukera. Bide ontatik iritsi nahi det alkatea izatera. Bide ontatik iritsi nahi det alkatea izatera. Harin, zuere bai. Zuek beranduago etorri zaret eta ez duzu ikusi, baina harin gaur plazara iritsi denean, txotara, plaza horrendik gutxi zegoen, euriari zuen zarra-zarra, eta amets, bera bakarrik urtzegoen aurrean eserita, euripean, bertxosaio noiz hasiko zain. Hagin egeztu galdetzeko tentaldiari ezin izan dio eutxi. Donostian badabila maika egoskor, ta galderak erantzun bat dunez beti zor. Zuri galdetu behar dizut nik derrigor, jakin nahi nuke noizik eixeita zauden hor.
galdera egin didazuta etzait arraro. Saioak izan dira gaur baino lehenago, eta neri bersoa gustatzen zaifrango, hemen asteleneko saiotik anago. Eraz astelenetik zuetxian falta, eta alarmik nun bat etzaizun ez salta. Gure zaiegotia motel badek marka, lasaiegon amets gaur berandu helduko data. Baina etzaidazula atera zarata, entzun dudan ez dabil mundua jiraka, ta ordun ni hemen kieto egoten aiztaka, beste guztiak noiz bait pasako dirata. Donostiak badauka mila konpromezu, beraz beste duda bat argi dezakezu. Astelenetik kieto hortxe bazaudezu, jakin nahi dut kotxia zuk nun utzi dezu. Iralenago broma neukanik begitan, ta orain erantzungo dizut ba egitan. Asi zaitezte arren puntual amabitan, ze ota bukatzen zaida amabit erdita. Ez dakit bersorikan nik azken boladan, ainazkar bukatzeko aukera noladan. Baino bersolariak daukatena ba, da, baina bersolariak dabilkiten mailan, laurden eta kore bai ametxen abaila. Ira ea banola joaten da festa, ezingo dut nik egin kolpetik protesta. Berdin dio otari utziz gero estra, udaltzainak ezautuz arriskurik ezta. Udaltzainak etzatu lotuko katian, dabiltzalako festan osoa partian. Baino ze eingo dezu zure aldartian, bersolariek saio txarra egitia. Ezingo dietegin nik hemendik kontra, bada ezpada txarrik etzaiezu opa. Txarra egiten badute ba eurila bota, baina lasai bustitzen oituan agota. Zea dute lore, dute lorate hiek. Lore horiek hain eder egotearen motiboa edo kulpa, kasu honetan ere, maiak dauka. Bera, zaintzen baitik horregatik daude inpolit. Aste nagusian gainera berezikiko enpeinuarekin aritzen da loreak zaintzen. Gaur goizean ere, joan da, bere lora saio horietako bat zaintzera, baina erlepotolo bat, bueno, zea, hau, manex, bilatu du loren gainean lo. Hau da itxura, ai ama, ai ama, gazte antia jodunak, aze panorama, garbik eta lanetan egin jabet plana, neonek egingo dizut orain listor plan lana, neonek egingo dizut orain listor lana. Garbitzen hasi zera goizean parkean, eta ikusi nauzu bien bitartean,
Enengo nikusitan igaurko artean Olako belartxarrik loren artean Olako belartxarrik loren artean Zabiltza mutiko San Don Simona hartuta eskutan begiko Mangera astintzeko gogoa betkito Garbitzeko etzaizu gaizki etorriko Garbitzeko etzaizu gaizki etorriko Era jarri dezu zintzo demonio Ta gainu ta uraren maila toperaino hilo Baina ez da nabaritzen dio txut zerillo Beste azalore bat gehiu edo gutxillo Beste azalore bat gehiu edo gutxillo Ze makarren sorta duen aurpegian Azalorekin bat du ezker begian Zenbat arantza ditun honek agerian Arta bururik ez dut nahi lorategian Arta bururik ez dut nahi lorategian Horrelako hitz batzuk entzun eta hortik Sartu zaizkit batetik ta irten bestetik Arta bururik ez du nahi loren artetik Baso erreixa dezu aldegin hemendik Baso erreixa dezu aldegin hemendik Kaktus denak usiatzen horren beste urte Damazkit tanekea badaukago guke Piratek eiten duten festa hundian truke Itxasoa eta lurra abordatzen dute Itxasoa eta lurra abordatzen dute Berak kulpa bota dio piratari Olakoak Donostin badaude ugari Nien naiz mugituko entzun adiadi Ta nahi badezu deitu udaltzain goari Ta nahi badezu deitu udaltzain goari Ikusi nuen kazetari izan nahi nuela Horregatik naiz informatika Zuri ere horrelako zerbait pasatzen zaizu Agin bat du gaur egun duzun bizitzak inoiz amestu duzun bizitzaren bat ere antzik. Ba astronauta izan nahi zuen hemen dezuen artistak bere eragina edukizuten Ipuiek ta telebistak Beste aldera eraman nauni Bizitza honek daukan pistak Baino egin nahi det izbat Baino egin nahi det izbat Bizitza honi hainbat lantoki Neretik atera dizkat Ta bizi honek satelitetik Ere eduki du pixkat
ere eduki du pixka. Ta ala nabil sagardotegi udalean munduz mundu erxotan eta kazetaritzan lagundu aprobetxatu nahiean nabil biziz segunduz segundu batek amaika apuru batek amaika apuru lan toki orotan diru biltzea ez izan arren helburu lan asko dikun persona izaten omen da pobre seguru omen da pobre seguru. Enun izan nahi pelukerua enuen izan nahi apaiz ta astronautak urruti daude aginen emaitzak emaitz elburu danak betetzea hemen izaten degulako gaitz baino oraindik da garaiz baino oraindik da garaiz naiz ilargian talainoetan ibili izan naizen maiz txikitan izan nahi nuna ez naiz baino ni naizena banaiz baino ni naizena banaiz. Hor aurrean eserita hola eginez biztarra hundia usatu ezin da. Naizkua eta joezin kendurik listorra uraxe baita hor da min laguna amets belbertxotan bezain bizkorra geltoki relojuk horratzetik horruntza bota berbista eta pentsatu dut zu daukazula aterrizatzeko pista. Aterrizaje pista dedala etzan esan beharrikan baina ondora begiratuta ez dezu pista faltikan baina ala ere konturatu naiz gerturatzean ondora horrentzat nere borratza ere ridikuloa izango da. Eman ta eman ari naiz eta gainera majo indarrez ondoko bailau eman dizkio listorari bakarra ez ondokoari beste lau kolpe nire ego naiz begira nila parrez lertzen nago eta hori gorritzen ari da baina bentaja ere badauka daukadan itxura honek gutxienean zazpitik hanbein
txalo handi bat jotzen de. Ira egia bota beharko det koplau kantatu arau. Bertso zaleak saboteatzera ni odonek bialduna. Baluzegietzera juan zera listor bat alperra. Odonekin ebazen elkanta kristoren pista ederra. Lenda biziko listor txiki bat berso saio baten proban. 2016an Donosti listorrez lepo egongo da. Manes bertxotan ari da eta gainera ondo eta fin. Justu berari entzun nahi diot, ziztatu eta aldegin. Naizta odonek alabi aldu enabil saboteatzen. Zeuen artean hemen txena abil bertsoa polenizatzen. Ola etortzeko abrigatuta ahak esan dit obeto. Betina abinkatarro txarren bat tarteko. Eta asmorik ez dut beste bat hartzeko. Nola egin lo arropak kenduta. Gauian bero gehiago aldiro deguta. Baino amaia atera nahi didazu punta. Historia ezin da hasi eta buka. Egiten aldu sagardotegian. Han temperatura da zeuntzeko menian. Dudaran izaten da berotxo agian. Baino enaiz fijatu hoi eguraldia. Aldi saltzatoz easo plazara. Babai hau lehenbiziko nere aukera da. Jendea ikusteko bertatik bertara. Nahi badezue berriz etorriko gara. Txalon beroa sentitzen aldugu. Jendiak erantzun du berriro seguru. Bertsuak txaloren bat omen du helburu. Eta zinegik jendet eskertzen ditugu. Hau ez dugu noski ez lehenengo aldia. Igual zazpigarrena gauza nabaria. Entzuletan ezagun det ia erdia. Horregatik lasai der nere aurpegia. Zibiltze altzera Donostin festetan. Ba nun gastatu zenuen orduan dirua. Aina bilja banik goizen enau ikusten parrandan hemendik. Erronka botatzeko kapaza oraindik.
lengua maia edo hau zein dezu nahiago. Oain ere ibiltzen naiz, bazkarita trago, baina laba batekin formaldu zeharo, epezela orain ere oso pozik nago. Oraingoan, ezirik gabe, eman. Zerua bersoaren lagun, bersoaren lagun. Nola pelio zabala parian daukagun. Rontoiak zabalduta erdiko petilon. Zikina zegoena gelditu da txoko. Eskerrak igandero errezatzen degun. Eskerrak igandero errezatzen degun. Elizara juaten altzera tarteka, altzera tarteka. Funeralen batera egiten dut buelta. Tala ere gauza honegia ez da. Batzuetan buen pastor ta bestetan meka. Ez bagezurrik esan ez dakizu eta. Ez bagezurrik esan ez dakizu eta. Apaizik ez da egongo, inoiz gu lauron zai, inoiz gu lauron zai. Egon liteke eta ez zuez egon lasai. Aurrera etortzen bada zuberantzun lasai. Etortzen bada bera ere gelditu guaplai. Errezatzen ez daki baina latinez bai. Errezatzen ez daki baina latinez bai. Apaiz kontu honekin zenbat tira bira, zenbat tira bira. Zuk baduzulako arantza zugo diztira. Horren hanka luzia daukana gutxi da. Monagilo itxura bagen usikira. Diztira pasea zait argitik txurira. Diztira pasea zait argitik txurira. Jendea ibeiratzea hobea genuke, hobea genuke. Babai gaurko berua eskenik ikute. Manga motxen besuak dardarka dituzte. Horren ejemplo asko jarriko izude. Bostunen una pargatu dute. Danontzat badago lekua, badago lekua. Segun eta ordua, segun momentua. Baino ez da txikia, hango atrakua. Donostipe guztia dago zulatua. Ta denek bota bainetz 10 eurokua. Ta denek bota baietz 10 eurokua. Garraio publikoa hartzen dute aintzat, hartzen dute aintzat. Ura ere ez da izaten pobre diren entzat. Plaza hude okidago endaiako entzat. Garraio publikoa beti hartzen da gaitza. Deskuentoa baita.
deskuentoa baitago jubilatuentzat. Parkina 7 euro, gutxi gora bera, gutxi gora bera. Horrekin ez da iristen ordu laurdenera. Gaizki aparkatzia da ametxen aukera. Berdindu izan txoferra edota izeba. Horregatik etzaie kobratzen sarrera. Horregatik etzaie kobratzen sarrera. Ondo aparkatzeak badu meritua, badu meritua. Hori Donostian da beti betikua. Etzan errestopatzen gaur zirrikitua. Hori da Donostiak duen enkantua. Furgona hori da ginen sardotegikua. Furgona hori da ginen sardotegikua. Nik alaxe uzten dut beti urbil urbil, beti urbil urbil. Urrutia parkatu baino nahiago hil. Otakoak makina horzutan darabil. Espaloian gainetik hor pasada tranquil. Norbaiek biharraldu repartuan nabil. Norbaiek biharraldu repartuan nabil. Hau da Sagardoteiko nagusi itxura, nagusi itxura. Asko repartitzea da bere helmuga. Furgona eramaten dugu gauden lekura. Baino aiatua naiz ni azken ordura. Oain sardo dastak eta aginen kontura. Oain sardo dastak eta aginen kontura. Eta denak pozik ta atzera korrika, atzera korrika. Piskateran da piskan luzatu harrika. Ni hola ibiltzen naiz easun jarrita. Odonen igualtxua honen politika. Furgoneta horrago honen duzu barrika. Furgoneta horrago mundezu barrika. Rezulan Sagardua aginan famatzen, aginan famatzen. Eta biltza hain zuzen ipintzakua zen. Maiz aldatzen du eta zaildago asmatzen. Agin aspaldi aida asko mejoratzen. Esponsorra ipatuta isildu gaitezen. Esponsorra ipatuta isildu gaitezen. Aspaldi xamar pasa dira eta ametxen kotxea gruak eraman aurretik, ba, bukatzen ere hasi beharko dugu. Eta horretarako lehenengo agurra Nerea. Eguraldia portatu da, baina zuek zer esanik ez. Biba zuek, bikain pasa festak eta nahi duzuen arte. Afrikano bat, afrikano bi, ta hirugarrena bueltan. Lauak udaltzaina eta bi guraso gure alabaren kezketan. Ze jendilaje bihurtu geran kiosko txiki honetan. De hoie guztia zuen zaziran eskerrik asko benetan. Hoie guztia zuen zaziran eskerrik asko benetan. Jardun gera txipitxapa. Batzutan bertxo tiraka, bestetan zetorren taka. Segi kaletan eskutan hartuz,
Euskaldungoaren mapa, naizta erren batzuk falta, naizta behirik ez da pasegi izaten pirata. Eguraldirik aipatu gabe agintze Kristoa bili, naiz eta festak maizera gotzi, hainbat festa eta hainbat neskata mutili. Festatan hori inoiz ezin da aitzakitzatera bili, ta beraz festak ondo bukatu, ta aterpian ibili. Azken agurrez agurtu eta eskerrak eman beharko, zeinek sinistu eguzkizpi bat zitzaigun ikaterako. Ta hori ez da guk igandero toitzegin dugulako, baizik euririk etzula egingo sinistu duzuelako.